Alarma egoeran gaudenetik, Galdakaoko udalak herritarrak informaturik eduki nahi izan ditu une oro. Herritarrek egoera honi ahalik eta erantzun egokiena eta bateratuna eman diezaiogun. Lan horretan, orain dela egun batzuk sare sozialetan eta web orrian, udaltzainek landutako informazio hau helduarazi genizuen. Bertan, argi eta garbi agertzen dira gaur egun baimenduak dauden jardunak. Gure udaltzainak guztion alde ari dira eta eskertu beharra diegu egiten duten lan hezitzailea. Beti ez dute lan horren bitartez estea lortzen. Galdakaon gutxiengo batek ez ditu jarraibideak betetzen eta ondorioz udaltzainek profesionaltasunez jokatuz multak jartzen dituzte. Orain arte 56 salaketa jarri dira. Arrazoirik gabeko oinezkoi, txakurrekin etxetik urruti daudenei, lonja eta txokoetan bilduta egoteagatik, edo eta tabernetan jairen bat egiteagatik. Hau gertatu ez dadin, udalak zuen esku jartzen dituen medio telematikoak jarraitu eta ahal duzuen neurrian albiste horiek beste herritarrei ere helarazi, gehien bat gure nagusiei, zaindu ingurukoak eta osasuntsu jarraitu.